Antxu, frioleri, fosfa, zizoleri, zamene, ainolari, trainolari, Juantxu Trebol. Imigu, Peru. imigu tarte honen transkripzioa, Urduri pinida. Imigu tarte honen transkripzioa, egunien entzuten dut, era desberdin Bai, baten, zer eta- esaten dauen, eta ze letra dien exactamente ahoskatzen dauzenak. Eta egize da, entzuten dala pilo bat. Gero eta gehiago. gehiago, Nipe espero nagoen pertsona asko hasiatez abesten Juantxu Tri oleri fosfarsiz. Oleri saman, Beretan, ja, himno bat. Samene. Mane. Beretan, himno bat bihurtzen dabil, laixe errati zen himno bat, eskertzen dago, ganea Kristina botza izeti ez, gure laixe errati zen erakusli ez. Bai, hori da. Hori da. Eta beste barik, Laixinger lehiak eta bakizu eslan funtzetan dauen, harinako hastien be okin gainun, gure abeslari eskutu bat, eta bueno, lehen da bizi, entzun da egun harinako hasteko abeslari ez, teniko? Oso ondo. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If I was a sculptor, but then again, no, or a man who makes potions in a traveling show. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down your words. How wonderful life is when you are in the world. Honek, ez tozku referentziari gitxi, baina aslako abotz iturri edekon, ez? Benetan Bai? La ospera. Bai. Abotza sakon bota da. Hau izen zan... Everybody! Beste iruko bat botako dut, ez dakit Elton John izen da entzun duguna, bestize? Bai, puede ser. Kosan izen, bai. Zu badin oso zuzara ditu hemen musika kontuetan, Elton John da. Elton John izango da, eta beste lan aldatuko Wikipedian eta jazta. Hori da. Baina Elton John ez da gure abeslari izkutue, beste bada. Hori, bai. Odino ez dakigun ordan, eta bueno, Zentzu zien aukerak. Asier kompromisu baten ipinen, sabes? Bueno, jakin deixuen Elton Johnek atuera dela azken alizen Dua Lipakin abesti bat, Cold Heart izeneko, Nahi kondo da, hola. Bai, egiz izan. Osa, ni bakit, gora etorriko kidiek ziela lau aukerak. Magal, Uste dut eskinuz zabaldu aukerak gure WhatsApp taldera. Zemen ikusten dut Mikel Merino, uste dut hau ez dala izen, Mikel Erentxu, Osa, aukerak bai esan geinu zen, baina... Txarto? No me fastidies. Ez dakit, igual gure barne taldien, barne antolakuntza taldien, bai zabaldu geinu zen, baina uste dut gure entzulien WhatsApp taldera eskinuz lapota. Zelan igertu den gaur gure emakumeak ez dira programa datoriz gauza gusto. Instagramen edo zabalduko zan orduen. Hankamotz gelitu da, Bueno, horretarako, igual kagau dugu, kagau dugu. Kagau. Hemen degot. Bas dugu, Ez ginu zen zabaldu, baina bueno, bota ginu zen uste dut sare sozialetatik bai, eta irratsaioen bertan be bai, así que bueno, aukerako kino zuez. Partaitza benetan nabarmen aukin joen guen, papeleta pilo bat jaso duguz, eta garrantzitsuena dana,
audizio bitartez jaso dugu erantzunek, jaso dugu hainbat. Elegante. Orduen, oinokingo dugu aukerie, zuen berotasune gure erratizien sentitzeko. Baina lehengo, aukerak, Hori da. bota ginuzinak. Beka. Abeslari diskutue, A. Katalin, gora etorri. B. Magali, Gora etorri. gora etorri. C. Mirari, gora etorri. D. Julene, gora etorri. Gora etorri. Katxalin, gora etorri. Magali, Mirari, Julene. Horrek izen diez, gora etorri bakigu, gora etorri taldeko abeslari bat dala, baina zeinote Horietako zein zengote da. Orduen abeslari eskutu epini dugu, eta oin, entzun nahi guzen, gure entzulien audizuek, ez? Venga, ba. Oso ondo. Banan ipinikus edo danak jarri zen. Banan, da komentako zuanetik. Bai. Aste honez kutuan Katalin Magali, Mirari ta Julene dudatan nabilni. Aukeratzen behar dira nilango abilbi, autua Magali da. Ai, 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 ibili ta ibili. Bueno, ¡Aupa, justo! ¡Epa! Aztionetako sosketa bertan bera itxiko dugule eta berari, justo dana. merezi zen dau. Ba, eska aurreko Baina ez boleto doble, oza, boleto? Ya sari globala, ya... Sari globala beretzat, Oza, bai, oza, ya... Ilonetako hain gau. Ez dakit... Amaino bierko dugu, ez dakit zera Ez amaino. dakit sosketan urtengo badan bera, baina ez ba urtetan be... Sartuko dugu. Bi papeleta sartu, eta toketan baiako 3 papelet. Venga, sartuko. Bertzotan egin mozu ez, 3 papeleta. Sartuko duzu hain bertan. De serie. Hombre, Oza, ya... serie. Ez bi, eta toketan baiatzu 3. Venga, ba. Hori, benetan, justo, Benetan, mila esker. beti izaten dutzu bardine, ez da pelota bizitiarren, eskertzen dugu, beti jauzor, laixi erratizien entzuten, beti parte hartzen danien, gainera auditzuek bialtzeko eskatu eta bertzotan bialtzen duzkuz ganera, osea, jo, la hostia zara, justo. Bai, benetan be. Entzungu urrengo Entzungu. erantzun... Hau laburtxue da, baina, bueno, entzungu. Ia, ba. Venga, ba. Iepa, ia, herri gora lortzeko Magali gora etorri, esangot. Epi, nori zen dugu, hau. Hau ezagune, ezagune. Urbilegu ez da, baina ezagune, bai? Ezagune da, bai, bai. Honek kostalde inguruko izangote da. Ez da heltzen kostaldera, baina kostaldetik Urbil hurbil. bai. Beste barik, bueno, eskertzen dugu, ez? Beste persona bat, parte hartu dago, eta gainera audizioz, entzun dugu bera botza hemen, zue pentsu zue. Hau da gure izarri eskorra. Izarri eskorra. Urrengo audizio ipiniko teniko. Venga, ba. Zaude eta gertu. Nor da. Sarri zue ba, Madre. Bueno, aste honetako laixingerra, zanda, gora torriko, Soldari, Magali, Banoa, kaletan zehar, dikitri. Makisio aspaldin jäneenik, mutta nämä spanata. Sellainen humonitseni, jo, ei siinä me terrible. Bueno, humonitsella vähän sellainen, kottuetaan, hostille, kun se huetaan, mutta mennä. Bueno, erantzune bota da, dugu postoia, ez? Honi ganea, entzuten alez, aixik emondotxe iparraldetik, ganea entzuten aixi horre. Ego aixi, nik uste dekola. Horri nizari, mordu esan da, aixinger eta musiometroa eta, bai, dalak entzuten joz nik, esan da, barri estatitiskitekak eta, esos. Eta hori, da partatzen duzun du niri besarkatxu bat, justo, eta izarrota, dio, audizuk eta betzuzuz da, esan da, eguen nepe bielu labur bat, Labur, bai, zen, sinvergüenza. Zai asko inda, ia, burreko nire bertazen. Labur, dice. Hola, ba, un beso, guapos. Kristo parrafadio bota da, baina erantzuni bota da, ni... Bai, esan dau. Irurok bardine esan da benik uste. Irure bardine. Magali. Bai. Bueno, jakimiko. Mongo txegolako tensiño radiofoniko bat. Tensiño radiofoniko bat, emongo txegu, zetik ez dugu topau erantzuneko audizue, Esteko- parkatu Magali.
Badakit, behali dozule, baina galdun jaku. Arazo teknikoak direla medio. Bueno, orduen ja, honegaz ja, erantzune bota duzu Asier gure barik. Spoiler. Spoiler. Zerako tontu, Asierrek emondotzen tono bajero honegaz, bere bajeri emongo zegu. Eta erantzuna da... Ez, lehenengo txaluek, gero erantzune, eta gero... Engu ja txartot guztiz. Oye... Eta gaurko, astenetako Laisingerra da... Magali! Bueno. Niko ine... Ja... dinamika soro honegaz jarretzeko tono bajeru emogotzetu. Vale. Oine, irabazlie... Larrei emozionau barik esango dugu. Vale. En plan emo. En plan emo, hori da. Vale. Zu katarako zu. Oier, guztu ataratia, nik atagot. Bai, se letri hobeto zen niri da eta igual ez duzu ulertu. Venga, ba. Bai, hobeto zu katarako. Bueno, modo bajonero, oine mongo dugu, benetan gure abeslari izkutue asmatu zuen artie, emongo dugu papeleta doble bat, irabazteko ze irabaziko da bie. Errigorako otzara polit eta eder bat. Otzara polit eta eder bat irabazteko aukera izango dau, eta boleto doblie, iamairako susketarako. Beste barik, zelako sari polita eta... Hori da, ostra, botzo negazio bela... Masegos, la Isiarri ratien o Radio 3? Radio 3. Radio 3, donde los elefantes sueñan con la música. Bienvenidos Turbo 3. No, baina hori Turbo 3 ya tiene otra raya. Beste barik. Ile amaieran, mongo dugu, errigorak eskiniteko otzara eder bat, hainbat produktu gaz, eta papeleta doblie erungo dau. Papeleta doblie. Honek, ondino ez dakizinan. Ez da irakurriko horrekal, nik esango dutzu nordan, hau da, Itziar... Itziar arrasate esango neuke, baina begitxen diot. Itziarko itziar izango te da, Itziar arrasate? Aupa, Itziar. Itxakinat. A ber, segundo bat. Gure irabazla da, Itziar Arruarte. Zoritxonak, Itziar Arruarte. Arrasate. Itziar Arruarte da, gure irabazlie. Boleto dobli erungo dau, errigorak eskainteko otzarantzako. Eta mendeku gure telefono zenbak izia gordeta. Gure oso apuntau, da mikrostetik botaku edo gure oso apuntau eta entxufauko asuntu hau. Ez dakit nemeti dituleken. Sortik ezin da ditu, zure telefonoa? Nire telefonoa, bai. Ba, zure telefonetiko biena, izango da. Eta, hori, bitartien, urrengo aztien parte hartzeko bai, eukin kontuen gure telefonue. Eta gure telefonue da 654-03-724. Venga, rekal esan barriro? 654, etxal. 654, ez que dislexiko nagor. 654, 0 lau, oso ondo. Eta jeunetako sarise izango da, errigorak eskenetako otzara eder bat. Bai, a Kriston otzara... Elegante, punto. Sin más. Bueno, deixe prest dekuela. Bai. Venga, va, a ver. A ver. Bajo txuntzuten da. Bai, bajo txuntzuten da. Bai. A ver. Bai. Zer da? Aupa? Itziar. Itziar? Itziar arruate zara zu? Zantxuten. Baupa, Laixiar irratitik deitzen dutzugu? Haupa, Itziar, bueno, gure Laixinger lehiaketi irabazi dozu, así que bueno, boleto doble bat erungo zu, errigorak eskainiteko otzara bat eruteko, eta jarazo tekniko edeku zoina botzagaz. Bueno, hartzen dauen asunto hau, bestela barriro saetuko gara ditzen, A ver, Itziar. Bai, izan. Entzuten dau. Oin entzuten da, Ia, jo, que pena, mondo, kendu otzegu hemen jubillo dana. Bueno, barriro esango dugu, Itziar. Irabazi oso gure azteko Laixinger lehiaketie, asmatuzu Magali dala gure abeslari izkutu, eta, bueno, esan mauduen, errigorako otzara eruteko, boleto dobli irungo zu bileko sosketarako, Itziar. Zondo, eskarrik asko. Zara izango zu ba Itziarreko Itziar, ezta? Ez. Nungotarra zara zu ba Itziar. Hernaniarra.
Ostras, bizer guez guernan nire. Bai, biziar bertara goiz, así que kontu zibili, Biziar... Ze penaz jasture otxara tokause, agendu nerun Hernanire. Claro, bai, directamente. Directamente, baina bueno. Bai, biziar sagardo festa deku. Eta, zelan ba, hartu zule, zelan entzun dozu, ba, laixia irratize edo, Itziar? Ba, ezagutu nun eulen bidez. Eulen bidez? Ah, bitu ze ondo. Ostra, dana konektute, Bai. Bai. Jo, eskerrik asko parte hartziar, benetan. Bai, zuei, aukera ematearen. Euskal Herritik zabaltzen gabiz antza. Bai. Beintzen zosketa datala, Eta eskerrik asko benetan. Oye, Itziar, bueno, oine adi egon, ia maiera nengu sosketa erraldoize, eta horre sosketatuko dugu erraldoize. Eta horre sosketatuko dugu, ba hori errigorak eskainteko zara eder bat, espero irabaztie, aukerak badeko zuz Itziar, así que beste barik, ba, eskerrik asko parte hartziarren. Zondo, zuei. Hala ba, venga, Gabon. Jo, Hernanitik be. Hostia, ya imperio bat gara, Osa... Eta eule gaitik, Eule gaitik, osea, hemen dana daulotute, Osa, bai. Jo, benetan be. Bai, apurke bagoiez gure frontera zabaltzen, Isorta honetatik, txiki honetatik, bagoiez, mugak apurtzen, arresiak botatzen, eta laixia erratia zabaltzen. Egoaldi ondino dugu, konkistau. Eta eskarrak emon biogu gure patrocinadorari, zetik azkenien jendeik parte hartzen dau, sari honegaitik. Hori izan da. Bai. Bueno, eta jarraitu biko guzeti, ja amaitzen jumbi gara be, bai. Baina... 2 ordu daroiguz, eta itxoina, ber. Kampaiak entzutzen dugu, ba, bueno, oine oikoa da moduen, ba, bueno, oine izango zan, ba, entzunko gainun, urrengo, oza, aste honetako, abesla diskutue, baina, proposamen badeku, justo gezkeintxe gainera, hori da, hemen apuntaute okin jot, ze, bueno, justo gazgeatu gara, ba, bueno, hau irratizien komentetako, entzule guztientzako, bantza, justo urrengo hau idatzi osku, gaur deskubridu dut kantari eskutu bat jurretan. Frantzesez kantetan dau. Emakume senegaldarra da. Eleiz kantu bi eskaini deuzkuz. Nire ustez oso ondo kantean dau. Nogaz komentauku. Ba bueno, gube justo gazipine gara kontaktuen, eta bueno, persona hube isortako izina, ez dakigu oso ezagune da, baina bueno, igual ezagune ingo, gure irrati honetan abesten ekarrizkero. Laixin garrera bekarria. Así que justo, idatzi otzugu WhatsAppez bebai, baina irratizia entzuten egon goza seguru, eta bueno, pasai guzu bere kontaktue, edo bere audizio bat abesten dana dalakue, eta gure laixin gerleaketara ekarrikugu. Abeslari eskutue. Edo nik baditu zeire, edo... Hori da. Edo ikusiko. Ainondo kantetan badau. Hori da. Da eskerrik asko justo, proposamena botatiarren, apurra zabaltziarren behiz hortako... Ba, ez dakit, kontestu edo. Beste barik, aurrera juteko, aste honetan be laixin gerleak edo okingu, oinguen be papeleta doble irabazteko, gure ia mairako susketarako, así que, bueno, entzun egun gure abeslari eskutuen ordan. Peru kokodriloa, aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, poko joguro joa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste kaldera noa. A ver. Hau izin da, gure abeslari eskutu, benetan, ez dakit, apurua jokoso, abestu da, apurua, Bai, abeslari izango eta da igual. Bai, ez dakit, igual barriro entzun biku, ez da? Nik uste barriro entzun biogule, eta gainera abotza ez dakiz haitik iteinate oso ezagune. Zuire iatzu egin apurtxo bat ezagune abotza? Bai, super. Bai, ez da, nonos iguale, hostias, iguale irratizen nonos entzun deukin jogu. Bueno, barriro entzungo gu? Bai. Venga, ba. Peru kokodriloa, aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, poko joguro joa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste kaldera noa. Epa, zelako biziposa doa, elefante Martin, tiki-tri-triki-trin. Zelako biziposa botetauen, olako... Hau da gure kompetentzia, bakizue? Hau abestia, hene kantakeko kompetentzia da. Bueno, gure nire. Gure hori, gure... Mikrofono he biztu igual, rekal, albada? Badau, hene kantaki kompetentzia diteko beste... Kantu kolore, honek kantu kolore ditzen. Kantu kolore. Pakaina gura joa. Ai, hone die los de... Ai. Dekin abestia tipo country... Uxen, alda?
Eta eslan da. Oso superkutri, parkatu, Markatu kantu kolore. Ez dakit, izan dela. Bueno, isilduko naze, agian Laixingerrako bierko komodinen bat, eta... No voy a hacer más. O sea, le das la categoría de comodín. Vale, ya está, ya parkatu, ya le he liado. Vale. Ya está, ya ezin dutxegu eskatu. Bueno, hau izan da gure abeslari izkutue, bueno, oin emon pista batzuk, baina beti izaten dugu moduen, Janginen bozue gure abeslari izkutu esen jan, bakizue, WhatsApp ez idatzi 654 zenbaki zen. Alba da posible bada audizioz, benetan beti izaten dugu moduen eskartzen dugu zuen abotza eta zuen berotasune gure irratioetan egotie, eta aukitie, da eskaintzi bai. Da bestela, bueno, sare sozialetan, badeko Twitterra, Facebooke, WordPressa be gure webgune ofiziala dana, TikToka hau dinozteko. Bueno, sare sozialetan, YouTubeko iruzkinek be ipinaldo zuez, baina bueno, gure eskertuko gendu, alba da WhatsApp ez da audizioz bialtzi, zuen abotzak bertan okiteko. Eta argituko gune da, gure abesla diskutu dela garazi. Hori, argi... Vale, eske... Argi deko, ez? Garazi da, gure abesla diskutue. Hori argi txiku entzulentzako. Garazi asko dauz munduen, ez da? Guk gaur... Lauzena bat, bai? Lau aukera. Doni bane garazi? Isileke. Bai, dale. Ez, ja ezin dugu ipini. Baina oso nazan ipintzeko. Baina, aukera ja ipinitxereko ez da. Jo, errekal, urrenguen harina. Baina ez que, ipinikus bost aukera, no? Vale. Saia hori ipintzeko, no? Venga, bost. 20%, venga. Vale, pistak monguz. Vale, aukerak. Aukerak, pistak. Pista bat emando, ja, potolu, Lehenengo, aukera izango da, gure abislari iskutu dela, Garazi Beloki. Aktori eda bera, Garazi Beloki da gure aste honetako Laixingerra. Garazi Beloki, a ver. Bigarren aukera, izango zan Garazi Otegi. Garazi Otegi. Arnaldo Otegin alabi izango zan. Behiu? Bigarren aukerie. Bai, oza, botada basierrek irukoa eta barrura. Eska Otegi abizenakin ez tekin, bai. Hirugarren aukera da Garazi Ortuzar. Influencerra eta Otegi laguna. Jo, babitxu zebi, Otegi eta Ortuzarro, karo. Hemen gabiz asko, ez dakigu, ez gauren bitxan inguren asko ez dakigu, ez? Lai jade, ez? Karo, bai, agian badeki euren bere... Bueno, ni dakian ez Ortuzarren alabie influencer edo... Hori. Olako horretan ibiltzen da, ez? Baeko bere exitu, ez? Bere izena indau, ez? Hori da. Orduen, Garazi Beloki aktorea, lehenengo aukera, Garazi Otegi bigarren aukera ez dakigu zuetan da bilen, hirugarren aukera Garazi Ortuzar influencerra, laugarren aukera Donibane Garazi, herria, eta bosgarren aukera Garazi Uriarte. Ostras, Garazi, gure Garazi. Nor da Garazi Uriarte? Gure ez dakizen biderrez parte hartu da ben gure Garazi, Uriarte, ezaguna. Parte hartzaile. Ostia, ilusiño ingozten berak kanteti, bebai, Bueno, bebai ingozten egiz esan ilusiño de Donibane Garazi kanteti, bebai, Donibane Garaziko hori gabesti jauza la leche. Donibane Garaziko herritar guztizeko plazan. Matera. Ene kantak abesten. Oio, aurrera. Abez batza, Donibane Garaziko abez batza, ez? Brutal, ez. Opa, Donibane Garazi. Gaur gabizi txeremen kriston mai ingurua, Osa, benetan brutal. Gaurko saioe, asko guztetan dabi. Eta eskerrak ez dugula de aurraren letxugarik sartu amen. Bestela, elkartuko gine. Eta Josetxurik, bez. Eskerrak. De aurraren Josetxua. Laixinger gure tarto negaz amaitzeko, esan dugu moduen. Abesla diskutu ezin jan jakiten bozue, idatzi 654 zenbakire. Alba da audizio, zuen berotasunen menokiteko, bestela sare soziala deko zuez, gure WordPressa webgune ofiziala, YouTubeko iruzkinek. Da gure aukerak die, barriro errepikatuko zu azkenengoz, ja amaitzen juteko, lehengokue Garazi Beloki aktorie, bigarrena Garazi Otegi, hirugarrena Garazi Ortuzar influencerra, laugarrena Donibane Garazi herria, eta bosgarrena Garazi Uriarte. Horrek izango zin aukerak. Niri guztain ez despirat, oza, igual die munduko aukerarik onenak. Batez bela laugarrena. Eizepena, bueno, hori da. Eta gure etxako astuko gure WhatsApp taldera be zabaltzi, aukerana. Eta beste barik. Onarte, ez? Eldu jako gure... Luzetu gara nahiko txo. Baina laburren jaten niri, Oso gustera, oso gustera. Nik uste gaurko programa oso laburringo dela. Ize zerbezari beste guedan hain gustora gunarela. Bai.
Da bueno, onartzen du da gure laixi hartzen, bigarren denboraldiko eta bigarren magazine. Guretzako urrengo barikuen gehitxau, eskaitizan kantzau dana golpien eta urrengo barikureko gordeku zinjerrak eta goguek. Oso ondo pasau dugu, espero dugu entzuli epe oso momentu hon bat pasetie, gure edukiz llegaz da gure sorokeriz llegaz. Eta beste barik, urrengo barikuen gehitxau, ekipo? Bai, eskerrik asko dan hori, oso gustora egon gara.